askatasuna eta demokrazia atera dira garaie. Amaitu da terrorismoaren amets gaitza. Eta bere amaiera onartu du. Egindako kalteak eta sortarazitako sufrikarioak ez du ezertarako balio izan. Geureak dira askatasuna eta guztiontzako bakea. Orain arte, indarkeriaren laguntzaile izan direnak ezin dira orain etaren amaiarenaren babesle agertu jendearen aurrean. Terrorismoaren biktima guztiak gogoratu nahi ditut orain. Eta eskerrak eman urte luzez askatasunaren alde egin duten pertsona guztiei ezintasunezko malkoak izuri dituzten guztiei. Aro berria hasi da Euskadin. Elkarbizitza berria eraikitzeko aukera. Guztion batasunera egiten du dei gizarte libre eta demokratikoa eraikitzeko guztion artean.